Bueno, gaur Google Akademikoren bideotutorial bat egingo dugu. Google Akademikoa da Google bezalakoa, baina bakarrik akademiko gauzak agertzen direnean. Hau da, zuk gauza bat bilatzen duzu, eta bertan aterako dira hezkuntzari buruzko, zure bilaketari buruzko gauzak, baina hezkuntzaren arloan. Begira, Google Akademikoa irekitzeko Googleen sartuko gara eta Google Akademikoa ipiniko dugu. Eta lehenengo webgunean sakatuko dugu. Bueno, bagaude Google Akademikoan. Bueno, bilatzailean dislexia ipiniko dugu eta agertzen dira guri agian interesatzen zaigun hainbat artikulu, zita eta edozein gauza. Bueno, hemen behan ikusi dezakegu zenbat pertsona zitatu dituen artikulu hau. Adibidez, artikulu honek 83 aldiz zitatu dituen. Gero hemen eman aldiogu honekin erlazionatutak dauden artikuluak ikusteko. Hemen zitatzeko eta hemen gordetzeko. Gordetzen badugu, lehen ikusi dugun nire bibliotekan gordetuko da. Eta gero askoz errezago izango da artikulu hau bilatzea. Eta gero hemen ikus dezakegu búsqueda avanzada. Hemen bertan ipini dezakegu esaldi exacta edo esaldiaren hemen ipintzen duzu esaldi bat eta bilatzen ditu hitz bat bakarrik eta bilatzeko da. Eta hau da guztia.